hitzarmen berriak, eta jakin hauteskundeak izango ziren. Orduan, geroa bai aterrizendikan, prozesu hau, gobernutikan errantzigute hitzarmena subsanazioi batzuk behar zitula. Orduan, subsanatu genuen, geroa bai sartu zen udaletxi, geroztik, elkartu gara daramagu urte bat elkartzen eurekin, hau antzineraren gure hitzarmenak. Bino ez dute onartu nahi erraten dute supuesto hitzarmena supuesto dela, ez dagoela erregistratua eta deus ere. Orduan, subsanazio horiek gu zuzendu genitun, bino behar dire berri sinatu, udaletxe berriakin sinatu behar dire, antzinera erabiltzeko. Zer gertatzen da, ez dutela sinatu nahi. Dituzte 100.000 kontakerik, ez dute onartzen hau egina dagoela, ezin gara antzinera, oztopo egiten digute, saiatu gara modu guzitara dokumentazio guztiak presentatu solastu dugu eurekin bino. Euren jarrera dela ez da ez dute onartu nahi. Eurek proposatzen ziguten hau utzitzea, hitzarmena hau utzitzea, eta ostalaritzako hitzarmenekin antzinera segitu con una subida del 0,5% a todas las trabajadoras. Gay, el compromiso de 3 años que no echan a nadie a la calle. Claro, guk ez genuen onartu nahi, zertaz hitzarmena hau berri hau ona zen guretzat, eta eurek proposatzen zigutena, etzen gu eskatzen ari ginetan, eskatzen genuen orduko kopurua bajatzea, eurek 3 eta punto, 3 duki gainera. Orduan, aietu da momento bat, urpia pasatu da, oain maiatzak da urpia hitzarmena